28. buruketan, kalkulatu behar dugu zenbat den karratu baten azalera, jakinda. Karratu horren diagonala alde moduan duen karratuak 10 metro kuadroko azalera duela, jakinda hori. Hau da, karratu bat, bere diagonal hartzen dugu, eta diagonal hori beste karratu baten aldea da. Eta karratu horren azalera 10 metro kuadro dela. Hemen dago. Karratu honen azalera kalkulatu behar dugu, ontsa markatuko tamen da putxu batean, honen azalera kalkulatu behar dugu. Jakinda, beste honen azalera dala 20 metro kuadro. Bale? Ziur, ez? Ulertzen da. Bale. Bueno, irudian ikusten da moduan, honen diagonala hau bada, alde hau bada, justu, triangelu hau, beste hau, eta beste hau, bardina dira. Luzatzen badu hause eta bestea, lau zati barnietan zatitzen da karratu handia. 10 metro kuadroko azalera duen karratua. Orduan, triangelu bakoitzak izango ditu 10 zati lau, 2,5 metro kuadro. Bale? 2,5 metro kuadro. Hori bakoitzak. Karratu txikinak, honen moduko bi dituenez, izango da, hori, bider, bi, berdin, 5 metro kuadro. Txakau?